Aramaio osatzen da Gipuzkoa edo Bizkaia bezala. Hau da, oin Ibarrako auzoangaz eta beste 9 auzodaz. Eta auzo horrein barruan, bakoitzak dauko bere elizati, hau da, Bizkaia eta Gipuzkoa bezala funtzionatzen dau, eta ez, Araba moduan. Herri ederrau euskaldun dela entzuna baita aukat nik maiz. Eta hori bai peto-petoa behintzat ni euskalduna nahi. Tautura denez meza mutilak bertan poltsa pasa zuen, tanik dirua bota ez eta handik pixkat hartu nuen. Tanik dirua bota ez eta handik pixkat hartu nuen. Naiz eta ari geran errazta gustora, burua joaten hasi zaiguna tragora, tripa zurriak ere badijoaz gora, programa betetzeko goazen poteora.